Atzakaldean ikuste dituzuen itsasoko animalia hauek marmokak dira. Marmokak normalean ikusten ditugu itsasertzean. Beraien gorputza 80% uraz egina dago eta 10% gelatinaz. Beraien gorputza 3 zatitan konposatuta dago. Lehenengo zatia beraien txapela izango litzake. Txapela hori zertarako da? Mugitzeko. Hau da, beraien txapela zabaldu eta itxi egiten dute. Horrek zer esan nahi du, oso igerilari txarrak direla. Zeren hegatxik ez daukate. Bigarren zatia izango litzake bertan daukaten loretxoa. Eta loretxo hori elikagai aparatua da. Bertatik jaten dute, hor daukate beraiek ahoa. Hirugarren zatia, beraiek daukaten haritxo horiek dira. Haritxo horietan pozoia daukate. Pozoi hori 2 gauzetarako erabiltzen dute. Lehenengo, beraien harrapakinak harrapatzeko. Botatzen diete pozoia eta mugigaitz gelditzen dira. Gero, beraien hankatxo horiekin saiatzen dira ahora eramaten. Eta bigarrena, babes gabe gelditzen direnean, orduan bere pozoia botatzen dute bere burua babesteko. Bere harrapakina plaktona da. Plaktona ezagutzen duzute, plaktona 2 zatitan banatuta dago. Fitoplaktona, landare txikia uretan bizidana, eta zooplaktona, animali txikiak. Marmokak animali txikiak jaten dituzte. Iskira txiki mikroskopiko batzuk ia ezin direnak ikusi eta laranja kolorekoak.